Kaixo, Ander Lohiarte naiz eta bideo honetan lanbide heziketaren ardatz nagusienak partekatuko ditut zuekin. Lehenik eta behin, arlo metodologikoan eta zein proiektuan lan egiten dugu. Proiektu honen helburua da talde kooperatiboetan lan eginez eguneroko edo errealitateak planteatzen dituen erronkei aurre egitea. Gainera, lanbide heziketan dauden ikasle guztiek azkeneko 3 hilabetean praktikak egiten dituzte enpresetan. Honekin, benetako lan esperientzia bat lortzen dute titulazioa bukatu baino lehen. Gainera, badaukagu beste aukera bat eta da lanbide heziketa duala. Eta lehenengo mailan ondo lan egin duen eta jarrera ona erakutsi duen ikasleak aukera izaten du bigarren mailan inguruko enpresetan egonaldia egiteko. Urte osoko egonaldia da eta lanaldi erdia ikastetxean egiten da eta beste lanaldi erdia enpresa. Bestetik ere, internazionalizazioa garrantzizko ardatz bat da. Ikastetxeak urtero ikasleak bidaltzen ditu Europako herrialde desberdinetara lantokeko praktikak egitera eta ez hori bakarrik, ikastetxeak ere Europako ikastetxe desberdinekin proiektu desberdinak lantzen ditu. Eta bukatzeko, ekintzailetasuna inguruan hitz egin nahi dizuet. Guretzat, helburua ez gure ikasleek enpresak sortzea eta horrelako proiektuak egitea, baizik eta jarrera ekintzailea sustatzea eguneroko lanean eta eguneroko ekintzetan. Bueno, hau da dena, edo zer zalantza baldin badakazue, badakizue non gauden eta lasai kontaktatu.